Bueno, egunon, ikusten duzuenez edo antzematen duzuen bezala, ez dakit ezaguna egiten zaizuen hemengo erreka eta zubi hori, baino Otsagabian aurkitzen gara. Gaurko etapa Otsagitik Larrauko portua famatua egiteko idea dugu. Egia da ez dakigula nola arrautuko dugun batez ere Goitiko parteko errepidea bizikletarekin egiteko. Baina, bueno, horta gara etorri gara, zuei erakustera pixko bat aber ze nola dagoen, ze herriak nolakoak diren, eta bertzerikan gabe ni prest nago, hasi que kamera jarriko dut hemen bizikleta gainean, eta guazen ikustera ber zer emango digun gaurko etapak. Bueno, Xanti, lehenbizko gauza eskerrik asko nerekin hemen elkartzeagatikan. Ikusten dut gainera leku berezi batean gaude. Okerrez banago Osate kanpinan, hemen Otsagabian gaude. Bueno, Xanti, lehendabiziko gauza zu zure burua aurkeztu, nortzaren, nongoazaren, eta zergatikan elkartu gara hemen kanpinan. Bai, ni Xanti naiz, Otsagabikoa, eta eramaten dugu bi bazkideekin eramaten dugu kanpinaren kudeaketa, ez? Kanpina, bai. Ze ongi, hemen gaude Zaraitzuko baiaran, bai. Otsagabian erran dugu, eta bueno, ikusten duzun bezala, momentu honetan ez dauzkat kaskoa burutan eta bizikleta ez, baina ibiltzeko intentzioa daukat, bizikletan ibiltzeko intentzioa dago, hemen, okerrez banago, gauzarik esanguratsuenetako bat hemen daukagu ez, Hori mendia edo Hori mendiaren hurbiletik pasatzen den portua, Larrauko portua, ez? Larraineko portua. Hori da. Bai, mitikoa da, Torrean eta La Vuelta, eta bai, askotan pasatu da. Kanpineko kudeatzailea eta baita ere Otsagabikoa izanta, zuk nabaritzen duzu batez ere igual udara begira bizikletarekin etortzen den turismoa, familiakin eta... Bai, ziklista asko etortzen dira, urtero, bai. Kanpina eta Otsagabia oso ongi kokaturi dago, bai, esan duzun bezala, Larraine portua ondoan, edo La Piedra de San Martín, Aezkoa eta Erronkari ibaien artean. Aukera dagoela, ez, bizikletareko... Errapidezko bizikletarekin, aukera asko ibiltzeko dago, baina mendiko bizikletarekin baita ere, Irati oso ongi balizatuta dago, BTT ibiltzeko, eta eta zuek hemen adibidez kanpinan estantzia edo logelaz aparte ere bai, bizikletarentzako edo adibidez ematen diozu aukera bat, erramientak dauzkazue, konponketak egiteko. Zentro, bai, BTT edo... BTT zentroa da, ditugu tresna konpontzeko bizikletak eta... Eta suposatzen dut ere bai, hemen ere bai, etortzen diren turistak izango dituzuela, hemen inguruan aipatu ditugun bizikleta zibiltzeko horrelako papertxoak eta horrela, ez? Bai, baditugu mapak eta ibilbide aukerasko, eta bai hemen edo Otsagabiko turismo bulegoan ere ematen dute denetarik. Eta galdera bat, eta adibidez, hemen bizikletak gordetzeko olako gordailurik edo eskaintzen duzu, ematen duzu aukera? Bai, biltegi bat, gordetzeko, eta, bueno, alokatzen baduzu bungalow bat, eta hori arazo barik. Osea, hor ere bai, ongi zuek ere bai baliatzen zarete edo aukera ematen duzue
kanpoko jendeak bizikletarekin etortzen nahi duteneantzat, onat etortzeko, ze hemen ere bai, errestasun pila bat izango dute, bai lo egiteko, dutxatzeko, bizikleta gordetzeko, arropa garbitzeko, edo zer gauzatarako, ez? Deskantzatzeko. Horrek bai. Eta gero ze zerbitzuak ematen dizu, hemen adibidez, kanpinan ere taberna bat duzue, taberna, jatetxe bat badu. Ze ongi. Bai. Bueno, eta adibidez, ja pixko bat martxan jarriko naiz, eguraldia ez dian izorratzen eta bizikletan ibiltzen hasten naiz. Bai, zu, Santi, bizikletarekin ze harremana duzu, ibiltzen zara, edo ja gaur egun ez zara ibiltzen? Ni orain baino gehiago ibili naiz, baino oraindik ere, bai, ibiltzen nahi nire. Zure denbora librean ibiltzen zara, ez? Bueno, pues Santi, giarran, eskerrik asko, ez? Azkenian ere bai, bisibilidade pixko bat ematen diogu ere bai, kanpoko jendea etorri nahi baldin badu, kasu honetan, pues, Zaraitzuko baiara edo Erronkariko baiara etortzeko, pues, badaukatela, ez, bertzelako leku bat, lasai ederrean etortzeko, deskantsu bat zerbait hartzeko, eta ez, adibidez, bizikleta gordetzeko lekua, eta gero, aipatu duzunagatik ere, daukazue hor, pixko bat funtzionamendua martxan jartzeko, betete... Bueno, hemengoa gara eta ezagutzen dugu bideak eta... Osa, informazioa ematen alduzuela edo zeinei, edo zein galdera. Oso ondo, pues, Santi, eskerrik asko berriro nerekin hemen elkartzeagatikan eta informazio emateagatikan, erran bezala ni orain hartuko dut kaskoa eta bizikleta eta martxan jarriko naiz, Larrauko portua egiteko aukera daukaten, ez dakit hor badakit temporada honetan ere lurrakin eta ibiltzeko ez dela egokiena, baina bueno, saiatuko naiz eta elurra aurkituko duzu, aietuko naiz, saiatuko naizen arte, beraz, eskerrik asko berriro nerekin hemen gelditzagatikan eta noizbait ere etortzen bane manez, errango dizu zer moduz pasatu duen. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko, Santi. Bueno, erran bezala, Otxagitik herritik ateitzen ari naiz, eta joan bar naiz Larrauko portura, Abudiko eski estaziotik pasatuko naiz. Ez dakit nola egongo den karretera. Normalean neguan karretera itxi bezala egiten dute. Egia da, lurra ez duela egin orduan. Igual bidea irekita dago, así que, bueno, guazen saiatzera egitera, hemen ari naiz ateitzen ja herritik. Ez dakitena da, distantziak portuaren ezaugarririk ere ez dakit, norbait arrautzen duten kasualidadez, hori dena badakina eta esplikatzen aldidana. Así que venga, guazen. Pasatu dut guantxe bertan Itzaltzu herria eta badakit hemendikan hurbilden nik hemen ikusten dut bidegurutze bat Frantzia hori bai, hemen da. Hemen dago nire helburua gaurkoa. Zen pixko bat ikustera 6 kilometro hori mendia, hori da Pirinotako lehendabiziko 2000koa. Elurtua egongo da, eta ez dakit aukera izango dugun ikusteko edo ez, eta zer nolakoa den. Ara, badut laguntzaile hemen. Haupa. Egunon. Zer moduz? Hementxe, pixkot, ari naiz ikusten ere gaurko helburua dela Larraura igotzea, badakit ez dakit goitzen halko duten elurragatik, baino... Beno, printzipioz bai, esan didate irekita dagoela, egia da martxoan hori elurtuta egoten dela, baina badirudi aurten elurra
berehala joan dela, eta, bueno, badirudi aukera dugule egotzeko, ni aruntz noa. Bai? Bai. Lagunduko diazu? Bai, noski. Hemen guazara? Bai, Otxagikoa. Ah, bai? Bai, Guantxe bai, bai. heldu naiz ni Otxagitik onat, Itzaltzu herria pasatu berri dut, eta zalantzan neukan aber lortuko nuen hemen Larraura goitzeko, baina ikuste duenez nahiko ongi seinalizatua dagola hemen inguru hau. Pentsatu nahi dut hemen jende pila bat ibiliko dela bizikletakin ere bai, batez ere igual udan gehiago, ez? Bai, hori da, azkenean hemengo zonaldean, Nafarroako Pirinoko zonaldea oso leku polita da bizikletan Bai, ibiltzeko, ez? eta bueno, Bueno. azkenean kotxe gutxi ez, kriston parajeak. Solastuko dugu horreri buruz, ikusten dut nahiko ekipatua zaudela, eta Bai, pentsatu bai. nahi dut atzetikan, zu ere bai bizikletan ibiltzen zarela. Bai, hori- azkenean Otxagin bizita ez, Bai, ba, ez? hemen asko Bueno, buelta orduan, ederra ematen hasiko dugu. gara pixko bat malda gotxi? Bai, guazen, poliki-poliki. 6 kilometro. Bai, hori da. A ber. Bueno, eta zure izena zein da, barkatu ez dizutela erran? Bere izena Enara da. Enara. Bai. Neria da Ibai, errandu zuzu Otxagikoa zarela. Bai, bai. Ni beratarra naiz eta igual galdetuko zara, beratar bat, zaiden hemen bizikletan ibiltzen. Hori bai, eta Ez? batez ere martxoan, ez? Eta batez ere martxoan, ez? Hori ere galdetuko nitzun, hemen Otxagikoa izan tazu, nabaritzen duzue diferentzia logikoa da, ez? Neguan ere bai ikusten duzue bizikletan ibiltzen dela jendia, nahiz eta negua izan eta. Ba, bueno, egia da gutxiago, ez azkenean hemen neguan jendea etortzen bada eskiatzera dator, ez? Hori da. Azkenean hemen goian Abodiko estazio daukagu, oso estazio polita dena, eta bueno, egia da ez dagoela oso altu, 1300 Aha. 300 metrotara dagoela, eta gero eta elurrak gero eta gutxiago mantentzen duela. Ja. Orduan, ba, bueno, Guain erran duzu, Abodiko eski estaziora, hori zer da, ze eski mota praktikatzen da hemen? hor egiten dena da eski nordikoa, Aha. fondo deitzen zaionare. Fondo. Bai, hori da. Osea, que hor familiako jende pila bat etorriko da, familiakin, raketakin ere suposatu nahi dut ere, aukera egongo dela ere bai ibiltzeko, ez? Bai, hori da. Azkenean hemen famili pilo bat etortzen dira egun pasa, Aha. eta bueno, azkenean oso estazio txikia da, eta aldi berean ba, oso hurbila, ez? Eta zu diozuna ba, familia asko datoz, bai raketak, Aha. bai fondo edo trabesia egitera, ez? Bueno, hemen gu bizikletakin hasi gara. Guantxe portu hau egiten ari garena, nahiko famatua izango da hemen, ez, inguruan. Bai, oso famatua da, bueno. Gainera mundu guztiak entzuna dauka Larrau, ez? Bai. Portua. Egia da, Frantziako aldetik igotzen den tramua dena, gogorrena dena da. Aha. Eta azkenean, askoz ere berago hasten duzu portua. Bai, Eta desnibelak izugarrizkoak dira, ez dakit ezagutzen duzun. bai, ezagutzen dut. Bai. Bai. Eta bueno, ebendiko Otxagitik, ba, bueno, azkenean dira 600 bat metro desnibel positibo horrela. Eta bueno, Portura gotxino, ez? hori da, gora arte, bai. Vale. Muga arte, Eta distantzia zen bada, distantzia, kilometroekin? Osea, Otxagitik? Bai. 13,5, 14 kilometro guztira. Bale, eta justo guain hemen bide gurutzetikan zenbateko portua da. Ba hori, estaziora 6 bat eta mugara arte ba 11 holan. Gutxi gora Bueno, bera. Bai. Bueno, ja hasi Bueno, gara bueno. jana, bairitzen pixka bat hemen aldapa, eh? Bai, bai, bai. Ikusten dut, lehen erran bezala, nahiko ekipatua, bizikleta ere bai, nahiko, pues Bai. igual ez da hilabetean behin erabiltzen den bizikleta bat erosteko modukoa, ez? Ez, azkenean. Enara zer da? Enarak zer ikusi dauka bizikletarekin? Bueno, ni azkenean bizikleta bai mendia, gehien bat natura, ez? Aha. Naturarekin oso konektatuta nago eta bueno, hemen Otxagi aldean eta Pirinioetan ba, mugitzeko ba, onena pues, niretzat bizikleta da, Aha. Eta aldi berean ba, naturarekin ba, konexio hori edukitzea. Ez. Ze bizikletan ibiltzen zara, zure afizioa da, ofizioa da, zer da? Ba, biak izan dira, eta dira. Nire afizioa da, Bai? asko maite duan afizioa, ez bakarrik errepikoa, baizik eta mendikoa ere bai. Aha. Eta, bueno, egia da, ba, azken urteetan konpetitzen egon naizenez. Bai. Ba, bueno, Ostras, pues lagun ederra bilatu du nik hemen hau goitzeko, eh? Ze, martxa honetan,
Ez dakit nik igoko gana izen. Bai, polik txiko da. Joder. Osea, konpetitzen duzu, ze modalitateetan, adibidez? Egon naiz batez ere, azken 3 urteetan nago hori beka bat daukat. Bai. Triatloitik. Ostras! Eta Espainiako Triatloi Federazioak beka eman zidan, eta bueno, egon naiz 3 urte, hori jotake, bizikletarekin eta batez ere errepidekoarekin, ez? Eta bueno, azkeneko urte hoia, ustu dia, bizikleta nerekin eramango du, baina konpetizioa ja alde batera utziko ditu. Bai. Hombre, horrek suposatuko du sakrifizio nahiko, ez? Gainera, triatloiak, ze 3 modalitate hartzen ditu, ze 3 kirol? Bueno, badaude 2 mota. Negukoa dela bizikleta korrika eta eskia. Hori modalitate niretzat gustokoena da. Eta azkenean nire 3 kirol edo 3 pasioak bilakatzen duen kirola da. Orduan, niretzat da, gehien gustatu zaila eta hori da konpetitzen emaitza onenak lortu ditudanak. Bai hemen eta bai kanpoan. Eta gero dago udako triatloia, ez? Eskia ordez bai geriketa dena. Ostras! Eta hori dena entrenatzeko denbora beharko da, ere bai, instalakuntza aldetik ere, batez ere igual igeriketa, hemen inguruan, baduzue aukera egiteko? Ez, hori da, Pirinioak daukan gauzetariko bat, ez azkenean, piztina bat behar duzu edo ur espazio bat, eta horretarako Iruñera jaitsi bertzera. Bai ala bai. Ostras. Behintzat segmentu hori entrenatzeko. Beste guztia, errez egin daiteke hemen, baina, igeriketako asunta bera. Baina, Bueno, giratu behar dut kamera. Bai. Pixko bat gehiago. Holaxe. Aber orain. Eske hau. Kasi ez nahi sartzen ni, baina, Eta zuri pixko bat bizikletarekiko afizio hau noiztik heldu da. Txikitatik hasi zinen, txikia zinenean edo gaztegoa zinenean bertze kirola egiten zenuen edo betitikan egin izan duzu? Nire kirol vinkulazioa nik uste dut txikitatik edatzen dudala gurasoengatik, ez? Gurasoak mendizaleak izan dira, eta orduan beti bili gara, mendi batetik bestera, Pirinio guztiak zeharkatzen. Eta, bizikletarena gero beranduago etorri zitzen zer izan zen. Orduan, gehien konektatzen dudana da azkenean mendia eta kirola. Osea, berdin zait, mendiko, errepideko bizikleta, korrika, ibili, eskalatzen, igual du, ez? Hori dena egiten duzu? Medio, bai. Eskalatu ere bai? Bai, gutxiago, Gutxiago eta azkenean, igual hori da gehiago lagunekin egun pasa egiten dudan zerbait, ez? Igual gehiago sozializatzeko. Claro. Bidaiatzeko, ongi pasatzeko, asteburu pasa. Bai, hori da. Eta gero ja txirrindula do bizikleta, gehiago konpetitzeko. Bai, edo entrenatzeko. Edo, bidaian ere juteko, ez? Claro. Leku batetik bestera, azkenean, Frantziako turra dibidez, ez? Hemendik inguruan pasatzen denean, bizikleta hartu, 2 egun, alforjak hartu, eta, 3 eguneroko trabezia, ez? Ze ongi. Halako gauzak. Hori, aurten ere, uste dut ere, hor, ondoko Baiaran, Belaguan, aurten Espainiako itzulia, ez? Hori da, bai. Etapa bat bukatuko da. Hori da, justo Larran, hemengo justu portu ondoan, Larra, hori lasterketa bat dago. Hori galdetu behar nintzun, zuk konpititzen duzu adibidez, maila internazionalean edo nazionalean, ze lasterketatan edo kompetiziotan parte hartu duzu? Internazionalki, egon naiz europeo eta mundialetan, neguko triatloiarekin, eta hori da gehien egin dudana. Eta hori horregatik, uste dut oso urte politak izan direla, esperientzia politak izan dudala, baina hori sakrifizioa dago ratzean, ez? Eta, orain hasi naiz
ja poliki-poliki hori uzten da hemengo lasterketak egiten. Eta asko disfrutatzen egia esan. Bestera batean, lagunekin, jende hurbilarekin. Presiorik gabe, igual, hori da, bestera batean. Eta askotan pentsatzen dut, hori, hemengo lasterketek ez daukatela inongo enbidiak izan behar, kanpoko lasterkeidei. Eta giroa, eta nola bolondrosak egoten diren hor da. Da pixko dena, ez? Orduan, hemen adibidez, irati estrem horrelako bizikleta ekitaldi bat antolatzen da hemen Otxagabian, ez? Bai. Eta hori zer da, karretera edo mendia? Bi modalitateak ditu. Egia da errepidekoa dela, igual gehien ezagutzen den modalitatea, ez? Azkenean oso lasterketa gogorra da, 7 portero berdira. Ostras! Eta, bueno, egia da, nazionalki, osea, Valentziako jendea, Madrilgo jendea, leku guztietako jendea datorrela. Eskaldun asko hemen ere, bai. Oso bizikleta baitaleak gara. Bai. Eta, bueno, gero dago mendikoa ere, bai, ez? Otxagitik atera eta irati oso onbarna buelta ematen duena, eta Otxagira heltzen dena. Gogorra ere, bai, oso gogorra, baina, bueno, bestera batekoa, ez? Azkenean, bizikletan ibiltzen garenak, ondo dakigu errepidea eta mendia ezberdinak direla. Bai. Baina, bueno, biak oso gomendarriak. Bueno. Guain deskanso pixko bat, solasten, polliki, zeramiki diazu nerezako ritmo potentea. Bueno, bestera guai. Zein dugu erdia, gutxigo. Apurtxoa gutxiago, baina, bueno, ia gogorrena egin dugu, Ia gogorrena egina dago. A ber, karretera irekia dagoen, zegora bodiko estazioan, astetartez orain irekita dago, ze eskaintzen du, tabernak daude, lo egiteko aukera dago, zer dago hor? Berez orain estazioak, batez ere urtarrila, otsaila eta martxoa tartean, kanpaina eramaten du, Nafarroako eskide fondoko kanpaina. Dela, eskoletako aurrak etortzen dira hona, aztenetik ostiralera, eta eskiatzeko aukera ematen dute, ez? Eta batez ere horretarako dago zuzendua. Gero asteburuetan ere bai, hemen zuk lehen esan duzen da, familiakin, trinoakin, edo, nahi duzunakin etortzeko aukera dago. Eta, berez, goigean bakarrik, dagona da material alkilerra, hori raketak, eskin horri egiteko material guztiak, eta gero, hori taberna bat, goxo miga batzuk jatzeko aukera. Bira zongi. Zakigu irekita egongo den edo ez? Gaur ez dakit aukera hori izango den. Baina, Bueno. Vale, guain deskanso. Guain solastuko dugu gutxi. Gero segituko dugu gehi. Egiarran, uste nuen elurra gehiago egongo zela, Bai, eta hor ikusten da gainera errepidea, ikusten duzu? Bai. Hor traza bat bezala, hori errepidea da. Eta ez dauka apenas elurrik. Bueno. Aspaldi nola egotzen, portu hau. Ez. Nola biziketan, bai. Jode, pues ez du ematen, Ez, itxuten algo beste batzuk igotzera. Oraintxe, ari ginen hemen solasta, ari naiz ikusten kartel hauek, karretera itxita eta idatia bodi 200 metro. Horrek jarra nahi du ja... Estazioan gaudela. Estazioan gaudela. Eta ematen du, baliteke ezingo garela igo goraino, ez? Lehen esan dugun bezala, martxoan eta horrela lurra dagoenean itxe egiten dute. Ez muga eta, itxita egongo da, batez ere arriskua egongo delako edo... Eta, hori arte iritsiko gara eta listo. Pues izan dire 6 kilometro onaino zurekin, eskerrak harrapatu nahi zen. Egiarran naiz eta hitz egiten joan, solasten joan, konturatu gabe ere bai, denbora pasatzen dela. Bai. Baina
aldapa da, eta zuri igual ez zaizu hainbertze kostatu, Ba, niri bai. baina zuek ikusi duzuen bezala, niri kosta zait. Baina, bueno, egiarran placer bat izan da enara, Bai. zurekin parte hau elkar banatzea, kontatu dizkiazun, zure afizioa kasi, ofizio bezala ez, bilakatu dela, Bai. naiz eta orain igual pixko bat, ja frenoa eman, ez? Bai, hori da. Orain bestera batera, ez? Nengo ingurutaz disfrutatu, Hori da. beste konpainia batean, eta beste martxa batean. Bidaiatzen segituko duzu. Bai, hori zu. Bueno, pues, urrengo batian, etortzen naizenean, inguru honetara, bai mendian, bizikletan ibiltzera, fijatuko naiz ikusten zaitudan eta zure bizikleta seguro ezagutuko dudala. Eta ikusten badut pertsona bat ziztu bizian, maldagora, pues badaki zein izango den. Ni izan naiteke, bai. Seguro bai ez. Bueno, pues, uste dut ja, ari garela hietzen, Bai, hemen centro de dago. montaña, mendigunea. Bai, hori da. Hau da, ez, hemen, eski nordikoa eta egiteko eta Hori da. gunea, ez? Hemen ja, iritsi gara. Eta hemen parean hori daukagu, baina ez da ikusten. Orain erakutsiko dizuet, hori mendia, hor guain erakutsiko dizuet, hor karretera bukatzen da, bueno, bukatu edo itxiko digute, eta hemen geldituko naiz, enara, eskerrik asko, nirekin bidea hau egiteagatik, Bai, konpainia honean. placer bat izan da, suposatuko duzu segituko duzula guain entrenatzen edo? Bai, ni bera emana bere eta jarraituko dia buelta Jode. ematen. Agitzongi, pues ni guain enara despedituta erakutsiko dizuet hemen gelditzen diren bista horiek eta erran bezala hor aurrean daukagu hori mendia, ez? Hemengo mendi esanguratsuenetako bat. Hori da. Erraten aldugu Pirineotako lehendabiziko 2000koa dela. Hori da, bai. Udaran egiteko portutik nahiko eramangarria den menditxo bat. Bai, familiak intarrela egiteko oso... Aldiz neguan oso egiteko ja gauzak komplikatzen die pixko bat gehiago. Así que etortzen altzarete hemen erakutsiko dugun Abodiko eski zentro honetara. Eta seguramente pila gustatuko zaizula Enar, eskerrik asko. Zuri. Eta ongi segi eta... Ondo segi eta, bueno, disfrutatu paraje hauetaz. Seguro, ikusiko gara. Venga, Venga, gero arte. Aio. Agur. Hala, Enara joan da, eta nik erakutsiko dizuet. Ez da antzematen hori mendia dago, eta hortikan segituko genuke, baino ezin izango dugu pasatu. Así que, bueno, pues hementxe Larrauko portuaren partea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.